Sokatiralari bat entzat, pixuen sartzie ez da borromie. Da aste luzietako lan bat, eta askotan pixuen ez egotiek, zapatuen pixuen ez egotiek, dakar bariku gaba oso gor bat, ez? Arratsaldeko 8:00 taldera heldu, tiretuko da ben 8 pertsona baskula ganien jarri eta 27 kilo goitik zauzela ikustie, buruko minan bizera, ez? Horrek suposatzen da, ordu beteko korrikaldi bat, erropa pilo bat az, estiramentuek, dutxie, 16 kilo goitik goniño, eskalduko, etxera juen, hogera sartu, eser janbarik, eser eranbarik, urrengo eguneko eguerdiko ordu biter dekarte, ez? Gorputxe asko deshidratau, gorputxeri mugaraino eltzie eskatu, eta behin sartu zarela ikusi osunien, tripakada der bat barriro injarrak hartzeko pixu tiretu alizeteko, ez? Oso gorra da, eta ezin jo guketu gorputxeri exigitzen dut zauena dela momentu askotan mugan mugara eltzie.